Taldeak ondo jokatu zuen, bere maila eman zuen eta bueno, puntu bat lortu genuen. Ba, aurreren boraldia ondo junda, Andorran egon ginen, baita ba, berriei ba, ongi etorria emateko balio izan zuen, eta bueno, lan asko egin dugu, eta balio izan digu ba, denboraldia ondo hasteko. Ba, aurten geure helburua bueno, konpetitzea izango da, hor goian geure burua ikustea eta geure maila ba, erakustea. Partidu saia espero dugu, pasaden urtean beraien aurka zaila izan zen, eta bueno, gure naia hiru puntuak lortzea izango da beti bezala, eta nola ez geure jendearen aurrean.